Dakizuen bezala, bigarren edizioa da, hau BT8 jardunaldien bigarren edizioa da, eta aurtengoan berriz azarorako prestatu dugu 3 eguneko jardunaldia, eta aurtengo berrikuntza da Mintzola Fundazioaren koordinaziopean 4 elkarte edo taldeko osatu dugula jardunaldia bera. Eta gurekin izan ditugu, basozale elkarteko kideak, antzerkizale elkarteko kideak, kantuzale elkartekoak eta ipuinkontalariak. Zer nahi dugu landu aurtengo jardunaldietan batez ere, idatzizkotik ahozkorako pauso horretan zein jauzi dagon, zein behar dauzkan gaurko euskal gizarteak horren inguruan gogoetatuko dugu. Azken baten gai horretan aditua diren kideak izango ditugu, unibertsitateko irakasleak, ikertzaileak, alderdi teorikotik eta alderdi praktikoan ere gai horretan esperientzia handia duten kideak izango ditugu gure jardunaldietan. Berrikuntza gure ustez garrantzitsu moduan, jardunaldietako aurkezpenen ondorenetan saio praktikoak izango dira. Eta horrez gain, Mintzolak berak ere bere webgunean jardunaldietako ikusentzunezko edo grabaketak txintxilikatuta izango ditu edonork jardunaldi jarraipena egin nahi badie behintzat. Izen ematea bihartik aurrera hasiko da, urriaren 6-tik 19 arte izango da izen ematea, eta horretan interesa daukanak Mintzolaren telefonora deitu, edo bestela webgunearen bitartez egin dezake bere izen ematea. Eta ordan lehendabiziko urratsa elkartean bildu ginenean izan zen hain zuzen ere ikustea nola tratatzen den gaur egun ahoskera gizartearen esparru guztietan irakaskuntzarekin hasita. Eta lehendabiziko puntua edo ikusi genuena izan zen oraindik ere papera idatzizko alegia oso presente daukagula gure jardunaldi guztietan, jardun guztietan. Eta ez da harritzekoaz euskara da normalizatu gabeko hizkuntza bat, eta hizkuntza guztiak normalizatzen direnean lehendabiziko urratsa izaten da idatzizkoa normalizatzea. Ikusten genuen bi esparru, lan esparru edo zeudela. Bata da idatzizkoa normalizatu den bezala, ahozkoaren normalizatu beharko dugula. Horrek esan nahi du beharko dugula ahozko hizkuntza estandar bat, batua edo deitu dezakeguna. Nolakoa behar du izan? Ahozko euskara batu, estandarra, Euskal Herri osorako balio dezakena, baina naturala, komunikatzeko modukoa, ez? Eta egitarauari dagokionez 3 eguneko jarduna izango da. Orduan, lehendabiziko egunean, azaroaren 2an, ibiliko gara antzerkiaren eta telebistaren eta esparru horietan hitza nola erabiltzen den, horren inguruan arituko gara. Bigarren egunean, egituraren aldetik antzekoa da, eta gogoeta gai berdina, ahoz idatzi eskuz hitz egin, papera eta ahoa, bilen arteko aldea. Eta gero herri kantuen interpretazioa, eta 3. egunean lotuago egongo da irakaskuntzarekin eta ipuingintzarekin. Liburuan ahozkotasunari begirada ezberdinekin begiratu zioten 9 hizlariren iritziak biltzen dira. Non eskuratu daiteke liburua? Liburua Durangon salgai egongo da, bai Mintzolaren estanean eta baita Euskal Herriko Bertsozale Elkartearen estanean ere. Horrez gain, lanku bertso zerbitzuak bidez zabaltzeko asmoa daukagu, eta Mintzolaren webgunean ere eskuragarri egongo da. Iruditzen zaigu mesede egingo diola erabilerari, euskararen erabilerari hori ondo ezberdintzeak eta gaina aztertuz bide eraginkorrak bilatzea, ahozkotasun freskoa eta polit bat lantzeko, ezta? Horrek ekarriko digulako euskaldunoi, gure hizkuntzaz hobeto eta are gehiago gozatzeko aukera.